Zarautz hasieratik ari da parte hartzen Basketorretik eskainitako produktu eta lehiakortasuneko programetan, eta urte askotan Euralakostako kudeatzaileak izan gea. Ziktek, helmuga segurua, kode etikoa bezalako programak oso baliagarriak izan dira elkarlan publiko-pribatua sustatzeko, enpresen lehiakortasuna hobetzeko eta aldi berean bizikidetza eta errespetua bezalako kontzeptuak barneratzeko. Funtsezkoa da bisitatzen gaituztenei kalitatezko zerbitzua eskaintzea eta aldi berean bertakoen bizimodua eta bizikalitatea bermatzea. Hori elkarrekiko errespetutik lortzen da. Hau da, bisitatzen gaituzten pertsonen egonaldia ahalik eta atseginena izatea nahi dugu. Gure helmugaz eta gure ohiturez disfrutatzen duten bitartean. Eta hori guztia, zarauztarron egunerokotasuna, ohiturak eta bizimodua errespetatuz noski. Zarautzen, turismoko plan estrategikoa bi ereduan oinarrituta dago. Eta eredu horretan, bisitariak eta zarauztarrak dira gako nagusienetakoak. Zarauzko jarduera turistikoaren kudeaketa eta gobernantza optimoetarako. Garrantzia handia ematen diegu bizikidetzari eta elkarrekiko errespetuari. Zarauzko turismo bulegoko langileok elkarrekiko errespetua barneratuta dakagu. Eta bisitari eta herritar guztiek merezi duten zerbitzu bikaina emateko prest gaude.